Gaurko bideoan jende askoi gertatu zaion zerbaiti buruz hitz egingo dut. Seguru nago zuri ere noizbait gertatu zaizula. Katalogo baten edo interneten ikusten duzu pila bat gustatu zaizun zerbait. Eta buruai buelta batzuk emanda gero eta kontu korronten zenbat diru gelditzen zaizun ikusita gero, erabakitzen duzu, kapritxoi merezi dezula eta azkenen erositen duzu. Egunak pasatzen dituzu, nervioso, ilusionatuta, etxea paketean noiz iritsiko zain. Eta azkenen iristen denen irikitzen duzu eta mierda bada. Ez dauka interneten ikusi dezun horren antzik ere. Eta hortxe gelditzezea ilusioi gabe, kriston amorrazioekin eta zure buruai esaten nola gertatu zaizu gau azkeneko aldin esan zenun, etzala berriz pasako. Zorionez, kasu askotan erosi dezunei bueltatzeko aukera ematen dizue eta dirua rekuperatzen duzu behintzat. Eta dirurik bueltatzen ez balin badizue, lezio bat ikasten duzu behintzat. Katalogo baten edo interneten zerbait erosi aurretik, 2 aldiz pentsatu. Gaur olako kasu baten adibide bat ekarri dizuet. Aurreko baten Gipuzkoako Diputazioak bidalitako esku horri bat iritsi zitzaiten etxea. Gipuzkoarrak baldin bazeate, imaginatzen dut zuek ere jasoko zenutela. Hauxe da. Katalogo honek oso ondo saltzen du Gipuzkoa. Ikusi, dena da berdea, dena da txoriz betea, ze polita. Normala da, baina ze esan dugu haintxe. Kontu zibili behar dala katalogotan ikusten degunakin. Ze hor saldu nahi digutena, eta gero etxean edo kalean ikusiko deguna oso diferentea izan daiteke. Ta hau hobeto ulertzeko, esku horri hontako adibide konkretu bat jarriko izuet. Gipuzkoako mapa hontan agertzen dian elementu guztin arten, baten zentratuko gea. Hontan, mapa hontan izenik agertzen ez den arren, kokalekuagatik suposatu dezakegu zubietan eraikitzen hasi dian errauskailua dala. Izenetik bertatikan hasita, pentsa genezake saldu nahi digutena eta gero errealitatean izango dena oso gauza diferentek diala. Gipuzkoako ingurumen gunea edo valorizazio energetikorako gunea. Hola esaten dute erraustegia esan beharrean. Zergatik, erraustegia oso itxusia dalako eta jendeai ez zaiolako gehiegi gustatzen. Izen itxusia daukan zerbaiti, izen politiagoa ematen baldin badiogu, askoz ere erresagoa da saltzeko. Honek ja ematen digu lehenengo pista ikusteko, esku horrian saldu nahi digutena eta errealitatean ikusiko deguna, igual ez diala gauza bera. Eta bain irudian fijatuko gea. Erraustegi baten, izenak esaten duen bezala, zerbait erretzen da. Eta ze gertatzen da zerbait erretzen dugun bakoitzean. Bakea sortzen dala. Ke horrek nunbaitetik atera behar du. Eta ze gertatzen da marrazki hontan, ahaztu egin zaiela. Ze egingo dugu guk? Tximiniatxo bat marraztuko diogu. Hasige itxura errealistagoa ematen marrazkiari. Ze gertatzen da ordea erraustegietan? Keaz aparte, hondakinak ere sortzen diala. Izan ere, zaborra erretzerakoan ez da desagertzen. Hondakin batzuk geratzen dira, hondakin toksikoak. Nun daude horiek marrazki hontan? Ez daude, falta dira. Bidoitxo batzuk marraztuko ditugu erraustegiaren ondoan. Marrazteko nik baino habilidade gehiago baldin badituzue, erraustegian ondon jolasen jarri dituen ume hauei saiatu maskara batzuk marrazten. Ikerketek erakutsi dutelako errauskailuak kaltegarriak diala osasunantzako. Ta bukatzeko, borobil bat marraztuko nuke erraustegiaren eragin eremua gutxi gora bera markatzeko. Ze jolasean nahi dian ume hauek ez dia kaltetu bakarrak izango. Erraustegiaren kutsadurak gutxi gora bera 30 kilometrotako eragin eremua izango du. Marrazteko habilidadeak gora bera, nik uste, hola behintzat katalogoan saldu nahi digutena eta errealitatean jasoko genukena antzekoagoak diala. Eta hau ikusita galdera da. Zuk erosiko zenuke katalogo hontan saldu nahi dizutena? Nahiko zenuke batzuk poltsikoak betetzea Gipuzkoar guztik hau jaso dezagun? Ze ez pentsa gero dirua bueltatuko digutenik. Hoixe da dena gaurkoz. Eskerrik asko bideo ikusteagatik eta hurrengora arte. Aio!